Arratzaldeon lagunok, eta arratzaldeon Jaione. Baita zuri ere. Zemuz, ongi dorria txorine sasoi honean. Presta de bidaia mundialoa daiteko. Bueno, balinetan orantza den. Hasiko gara Portugaletik, gero hasi aldera jungo gara, eta Gernika mukatuko du. Ero, bueno, alderantziz, tartean horiek izango ditu, utxi gora bera. Ados, ados, ados. Ondo dituz? Bale, ados. Bueno, gaurko errezeta. Berez errezeta hau Portugaletik hartu du. Ibar dituguna da haragi samosak koko chutneyarekin. Baina errezeta hau entzun daia, honek nahi eta nahi ez, India aldera ematen gaitu. Eta portugesak eta badaukate zeukusiango kontuekin. Eta gero Gernika zaitik aipatu dudak. Bat tartean, Gernikan izan naizelako, Euskal Herria Museoan, Leire Irazabalekin, eta bertako, niri benetan txundituta beratu nintzen, enuen ezauten, eraikina bai, hainbat aldi zandik ibilitakoa, aparkatzen da hori, Gernikara juten ganean, baina Gernika erdian horako toki bat zegoenik enuen espero, eta benetan oso polita eta interesgarria, familiakin juteko plan gomendagarria, oso gomendagarria. Gaurko errezeta bezala. Atzo esan gendu moduen, samosak ingo ditu. Samosak azkenean da, ore bat ingo dugu, eta oso simplea da, ez dauka ezer. Ore horrek eramaten du, irina beti, gero koipe bat, normalean izan aldala, o kilore olia, o gia, eta gia txorienen inda dukau, hau gainera garbine larreako paritxurzean, eta gia da, gurina, esaten da, klarifikatua oro. Jartzen da berotan, epele suabe, eta iten dana, koipea dana, goikaldera juten da. Eta ero bestea likidoak eta zikinak eta azpian geratzen dira. Orduan, koipe hori erabiltzen da. Hori erabiltzen dute eta gero ura. Ura gutxi gora bera. Gudako ondo eta osramo hemen irina, ura berreta amarrirurogei, botatzen jungo gara, eta beharrala erabiliko du. Eta ekilore olioa erabiliko du, zeniri giak egi esan, indarra ematen dio giak. Hogeita osramo. Bete haragiakin, haragiz beteta jungo dira. Laureon grabo haragixetua, txalana bakarri jarri du, kasu hontan, gero tipulat eta piper berde bat, ingo duna haragi hau lehenengo ontzen jarriko. Ospin pizkatekin eta hor daukat tika masala, espeziak. Hor utziko udanan azten. Eta gero, kipula eta piper berdea erregozen jarriko ditugu, pipermin punta batekin, eta hauek erregozi zaizkigunean botako dugu bertara haragia. Gero, persila botako dugu desente. Eta hemen ekarrizu bitu, atzo martorria da bilen nula, eta batek ikusi zuen atzoko zaioa, eta martorria eta letxua, ero perresila berdinak ematen dute. Ez. Beto, hau da perresila, gure perresila betikoa, ez? Ikuste duzu, ostoa nolakoa dien, ostoa ezautzen duzu. Eta hemen alderatu, martorria zabalagoa da, hausaian biztare egiten da, ez? Nik uste dut, aritzen dira, ez? Bai, bat borobildua da. Borobildu hori da, eta besteak trokotxik gehiago bateatzen zaizkio puntago, eta eroi hausaima, hausaian da, po. Bueno, ba, martorria zertarako erabiliko duen? Eskukala erdi erabiliko du, koko chutneya bat egiteko. Koko chutneya hau errez ingo du. Erabiliko duena da, berroita marramo koko, eskukala erdi, martorria, dena jarriko dirabaia gaioan, pipermin bat, jengibre punta bat, berakatzatal bat, lima zukua biko jarakada ero gutxi gora botako izkiogu, azukreako jarakada txiki bat, eta tipula behar dut gutxi gora bera, 50 gramo, orduan horti pusketatxo bat hartuko dut, eta urarekin, ura bebai botatzen jungoa, pixkanaka gutxi gora bera, egun dapiku erabiliko du. Eta gune dugun loditasun hartu arte. Pirrindu eta listo. Eta atzo bezala, samosak beteko ditu, erakutziko dizu nola betea, samosak guk haragizingo dugu, baina bete aldie patatas barazkiz nahi duzuena. Bete, izteak badauka bere trukoa, ero bere teknika, itxiko ditugu eta frigitu ingo ditugu. Eta listo, chutney horrekin, ba, gozatzera, pikoteo, tope, zoragarri, maitagarri, bizigarri, eta dena. Bueno, esan dakoa, orduan. Osagai, hiru osagai, eta gatzarekin. Ekilore olioa, irina eta ura, ingo duna da, gure samosa orea. Hau, egin da utziko dugu pausatzen, pixkat, ez da oskai bat sartu behar ez ezer, pausatzen utziko dugu, betegarria egin da dagoen arte, eta betetzen hasi arte. Bale. Sumendi batein, betiko teknika, hau honek ez doka misterioik. Gatz pixka bat, ekilore olioa, eta oin, area bezala geratuko zaigu hemen nasketa hau, eta ero ura botatzen jongo gara. Ados, nire esku gelditzen da samosaren aurkezpen osoa edo zabala ikia, beraz. Samosa hemen aipatzeko esan genezake gure empanadillaren antzekoa dela eta kasunetan Indiako aperitiborik famatuena. Baina eskualdean arabera edo forma ezberdinak hartzen ditu, zigorrek ez dakigu gaur ze forman mango duen, irukia pentsatzen du hori, bai, ez? Famatuenetakoa ere hori delako, baina besteak beste kono formakoak edo ilargi erdi formakoak ere izaten die. Eta ados, zigor, Indiara joango ga, eta fama guzti ere Indian konzentratzen da samosaren inguruan edo, baino jakizuen, azken finean hau islamarekin batera edatu zela, ekialde hurbilean sortu zelako berez, gero Afrikara joan eta hortiken edatu edo zabaldu zela. Horren lekuko da, 800 urtean aurkitu den olako poema bat, eta pertsiar poeta batek idatzizun, olako sambusak. Sambusak, deitzen zitzaion, hori, jaki horni, olako oda bat edo idatzita da. Bai, bai. Eta sambusak jaipatuta ere, Portugalen, zigorrek esan du, Portugaldik abiatuko ginela, bueno, samosa Portugalen esaten da, bueno, sambutsas edo idazten da, hor badakizue ze olako azpiko, zea gantxo edo horrekin ese ahoskatzen dela, beraz, sambusas ere, Portugalkoa da, eta, bueno, esan bezala kalsone eta empanadian olako familia arteko bat izan liteke. Eta betegarrien inguruan? Betegarrian inguruan ohikoenetakoa patatarena da, eta gero haragiarekin, bueno, nik uste ere hor badaukagula gaur egun olako kultura batez, haragiz edo bete behar, haragi gabe ze otordu existitzen da gaur egun, haragi gabe, ez? Bueno, olako ze bat badaukegu. Bai, ni guztu danai gero hartu eta bertzioa haragien atatzen dela, eta... Bai, egie da gaur egun korronte berrikin ere barazki gehiago sartzen dela, eta barazki jale, bueno, ez, vegetarianismoa edo vegetarianon likaduratik abiatuta, hainbat eta hainbat besteelako baliabide ematen diela, baino, esan dakoa. Maten dugu urte batzuk ere, haragi gabe etzola otordurik. Bai, eta gaina, eta jakinda, gari batean, haragia, luxuzko zerbait zala. Haragia izatea... Lehen, bori, gero ia pasatu da, oin haragia denok izatea, eta esan dezagun presio hon batean, da oin ja dan haragia. Dirudien ez ez, bueno, esan dakoa. Eta gero, chutneya, gure bigarren gaurko olako protagonista, noski, zigorren txangoaren ondoren, ez, zigor? Noski, noski, bai, Gernika aldera joan, eta, bueno, bertan, bueno, ez dakit, ona bideo ikusi dezazuena izango da. Ikusentzuleok, jaione, gaurkoan Gernikara etorri gara, Euskal Herriko herri esanguratsuenetako batetara. Eta hemen gehienok ezagutzen duzuek Gernikako arbolan dago, azoka horbeian egiten da, frontoian dago. Herriaren bertan, hemen erdi-erdian Euskal Herria Museoa daukagu, Alegria jauregian. Ezagutu nahi? Etorri gurekin. Leire, hemen gaude, Euskal Herria Museo barruan, baina oin, amua bota behar dugu hor gure ikusentzulei, eta azaldi guzu, labur alba da, zer aurkituko gure hemen barruan? Bueno, Euskal Herria Museoa da, eraikina ikusi dozuenez, jauregi bada, baina bere barruen Euskal Herriko historia eta kultura azaltzen dugu lau solairutan. Hiru solairudekoz erakusketa permanente edo beti bardina izaten dana, eta gero azkenengoan aldi baterako erakusketak egiten dugu. Bai. Eraikine bekusten dut, bueno, hau edo zin eraikine ez da, bere historia dauko, ez? Ba, hau da Montefuerte edo Alegria jauregia da, jauregi barroko bada, 1723an eraiki izana, baina bere aurretik hemen dorretxe bategoan. Dorretxe hori izan Alegria etxea edo, eta bertan Ibar Gwendarrak bizi izan ziren. Bertan, etxe honetan egun da beti batzar nagusiekaz eta Gernikako arbolagaz lotutako familia edo sendi nobleak bizi izan dire. Ibar Gwendarrak esan dutzute, bueno, Alegria dorretxea, 15-16 mende horretan sortu zan edo izan dorrea, eta bertako Inigo Ortiz de Ibargüen adibidez izan zan foru barria idatzi emanetariko bat, 1526an, eta hortik aurrera badauzkogu persona edo ilustre asko bertan. Izango dire gero mesetatarrak eta azken baten haien Salazar familia izatera helduko da. Eta hain zeuria? Bueno, ez niria ez. Zure ez da? Hau aldundikoa da. Bizkaiko foro aldundikoa da. Zerke esan bizitzen, oin nobliek hemen gozan. Nimen egotena segunero, hori bai. Orduen. Hori bai. Eta hain kompromisoa jarri behar dut zuri. Ja, esan. Zuretzako, erakutzi behar dizkiguzu, zuretzako jauregiko bi hiru toki politena. jauregi bertan, erakusketakoa, bueno, nire jauregiko, hau niretzako oso berezitza da, mendeko zuen horma hau, eda gelditzen dan bakarretarikoa, hori erdiareko dorre horretakoa, dekogu leio saetera edo tronera deitzen jakun bat, eta hau izango zen, gelditzen zen bakarra jauregia, osea, dorretxea jauregi bihurtu aurretik. Gero badaoz beste erakusketan bertan, adibidez badeko gutxoko bat, jenteak doaitzan ematen da bezen objetuekin. Eta hori oso garrantzitsua da. Museoko erakusketa bete ahal izateko, jenteak eman da bezen objetuek ezinbestekoa dire. Eta badaoz beste leku pilo bat. Honena ikusten juti. Beraz? Bau ez. Bueno, egia esan, plan politia izan dateke, ilustratzeko, gure historiaz, gure kulturaz, eta abarnize batetaz. Jungoa erakusten pixkanaka. Ze eskaintza zabal eta ze gauza dagoen horrekusteko Euskal Herria Museoa. Gernika erdi-erdia. Eta gero, aprotxatu alazte burua, horra joan, gero berzenterreti pasau, eta Lagan bukatu ondartzen. Nun? Lagan, ondartzen. Euskal Herriko ondartza politena. Zeinen aburuz hori? Orokorrean, hori Euskal Herriko 187% esaten du hori. Bai. Ez dago ezki. Bai, azkenean, horrek esaten bautenik. Erositako apresioan. Bueno, gure orea, listo daukagu. Ore honetatik, oin, ontzi bat ingo dudana da, olibarekin pixkate zikindu, busti, eta utziko bertan pausatzen. Atarako ditugu, 6 bola. 6 bola, bola bakoitzetik, 2, orduan 12 samosatako ditugu. Gutxi honetatik, 12 ateratzen dira. Hori bai, sekretua samosana da, fin aldan finean mostea. Ez dakidana da, testu begiratu, ea samosa orea, empanadian azaltzen duten moduan, ea saltzen den eginda. Segurunik, olako herrialdetan ohitura daukatena hau jateko salduko dutela. Ba, ideiarik ere, chutneya bai, adibidez, chutneya ontziratutakoa eta, bueno, industriala esaten dena, salduenetako bat omen da, etxean itxeko lako itxure edo ez omen da, toki jakin batzutan oendik ere, bai, eta toki jakin horietako bat da, adibidez, Ingalaterran. Ingalaterran jaten dute, pila bat chutneya ezberdinak, eta, bueno, hemen mangona ingen duen, eta gaur ingo du, kokona, hori indik errazagoa. Bueno, chutneya zer den azaltzeko, esan genezake olako marmelada edo konfitura badela, kasu honetan ozpinarekin eta espezia ugarirekin egositako edozein fruta edo edozein barazki. Eta besteak beste, bueno, aipatu bezala, zigorrek esan du, indiara, bueno, berdin, ez? Britainiarrek hainbesteko zinatzen omen du hau etxean, hainbeste prestatu eta alako jakinduria omen dute honen inguruan, zeren batzuetan zalantzan jartzen del, ez? Bueno, hau britainiarra ote da edo indiarra gero jakin ere, bueno, Ingalaterrak nola kolonizatu zuen India, eta, bueno, ala ere, gu ez gea hor sartuko. Baina, bueno, esan bezala, Europako nako chutneya hauek, espeziatan edo mugatuak daude, gutxiago edo pixkat, tamainan edo jetxita daude, alderatuta nongoarekin, Indiakoarekin. Eta Indian, chutneyari txanti esaten zaio. Txanti. Txanti, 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 txiri, txiri, eroz. Ez que politia gatzen zen. Bueno, etorri egoke gure gizon honek. Txanti esaten da kasu honetan Indian, eta adiera ezberdinak ditoitz berak. Alde batetik esan dezake, edo esan nahia izango litzateke zupatzekoa, miazkatzekoa, atzak miazkatzekoa, zanpatua edo baita espezia fuerteak ere, beraz, hitz berean 4 adiera ezberdin biltzen diet. Eta gero esan dakoa, bueno, olako jarri bide zehatzik edo ez omen da, esku horri zehatzik, hau prestatzeko garaien, zeren batzuk osoan uzten du, hau da, barazkia edo fruta hori zatitan uzten du, eta beste batzuk ongi birrindu, eta olako konfitura edo kulisantzekoa edo uzten omen du. Eta gero esan dakoa, ezagunenak koko chutneya die, mango chutneya die, baina gero sormenak eman diezazuken hainbesteko chutneyak existitzen diegu, batzuk ekarri ditu, adibidez, pikuena. Segundu bat, gara masala botako dugu hemen bertan, balea? Koiarakada gutxi gora era, eta ospina. Beste koiarakada bat, erolan. Hauen hasi, gatz pixkat eta piper beltza, eta listo. Hori bere gixek kozinatuko da, ez? Ospina gutxi bota diot, honekin godiona, altzatu zaporia. Ozpina handik eta ozpina hemendik. Azken finean, ez? Bai, esateko, bueno, ba, esan dakoa, olako txutnei berezinak edo, ba, jende animatzen dena egitera eta dastatzera pikuena, kuiatxo edo kalabazinarena, tomate eta albarikokean hasin, ni aurraro etxize, bine bueno. Tomate eta albariko, bai, ja. Kalabaza eta laranjan hasin, eta gero marrubiena, gereziena, eta hainbat, bat txutnei ezberdin daude. Bai, baina txutneiana ni beti, oza, bai ikusi izan dituena horra zan dut, baki pirrindua badaudela, baina gehienak nolaen pusketak ikusten dian, eta nasketa hori, ez, barazkiak eta fruta, ez, zatu zula. Eta gero probatzea dituzu eta hori, gazik oso joku hori eta nire gustatzen zain. Hori ja, gozoa. Hori ontzen, eta hori ningo dena kipula eta piper berdea txiki egin, eta erregozten jarri. Ados. Inungo misterio gabe, boloinesa bat ingo bagenuke bezala, ezberdintasun moduan, gero, behin, haragia ikusten duenean bere ura bota duela eta hori, ondo kozinatzeko ur pixka botako dio, ardorik ez ezer, normalen boloinesan salda bai erabiltzen da italian, salda botatzen diote eta hori lurruntzen danean, peltzen utziko dugu eta gero beteko ditugu gure samosak. Ados, ikusi duzu ez Igorrek indako olako ore txiki hortatik 12 samosa aterako diela esan duela. Ez dakiguna da zenbat kilo erabili izan zuen Londresen, zeren eta olako samosa handienaren errekorra edo Londresek baitauka. Bai, kasu honetan orain dela urte batzuk, 153,10 kilotako samosa tzar bat prestatu zuen. Kasu honetan... Eta nola frijitu zuten hori? Bueno, bain zuena da frijigailu olako berezi bat hortarako. Hortarako espreski? Hortarako espreski eta, bueno, ez dakit hortiken ikusi ditzak ez zuen bideoak aurkituko dituzue, olako interesa bereziri baduzu, baina ikusten da olako xafla hundi batean, samosa hundi bat, eta nola sartzen den, izugarri da, honen tamainako frigigailu bat. Bueno, ba, esan bezala, kasu hontan, bueno, ba, ekimen edo erronka hau hartu zuena Muslim Aid Uka ongintzako erakundea izan zen, eta kausa solidarioa zuen helburu gisa, zeren eta entzun, mesedez, 3.828 samosen baliokidea zen samosa honek, bueno, bain ondoren edo, ba, etxegabekoei elikatzeko balio izan zuen, edo helburu hori zeuken, ez? Eta horretarako samosa hoiteko 15 ordu behar izan ziren, eta 12 solidarioko lantalde bat esan dezakegu. Orduan, bueno, bastakigu txutneia prestatu zuen hau. Bueno, kalkulu bat indot, gutxi gora berako bat. 3.828 samosan baliokide bat zen, eta razio bat laukoa baldin bada gutxi gora bera barkatu, 960 pertsona edo etxegabekoi eman zien jaten beraz. Behondeiela. Hori urtero jenda olako zen bat, ez? Hori osoikoa izaten da baita errege opilarekin, olakoak patata, tortilla, paella, bueno, paella erraldoiak ikusten oitua gaude. Bueno, gogoratu hemen tiramisuan ere esan genula. Bai. Horrako ekintzak egiten dira. Bai, azken finean tokia ez, batzuetan aldarrikapena izaten da, horren atzen da nolako helburu bat, beste batzutan, bueno, autopublizitate itxe izango eta beste batzutan nolako helburu solidarioak, hobe hirugarrengoak izatea. Nik aldarrikapena oin ingo dut. Aldarrikapena, baina zerena, olio onarena. Haa! Hauin erregosten jarriko dugu, baina ez edozein oliokin. Tuterako trujal olibo olio extra virginarekin. Zukutu berria, iragazi gabea, naparra, hemengoa, 0 kilometro. Ezin duzu utzi probatu gabe, olibo olio zukutu berriaren zaporea eta usaia eta hori daukana. Hau, edozertarako gukoin, nire kozinatzea gustatzen zait oliba oliogun batekin. Baina, ensalada bati botatzeko, barazki batzuek gero lan gaineti botate egozita. Egozitako barazki batzuek, bueno, goxua daude, baina olio on bat gainetik ordina gotez gero, 2.0 jaiona. Eta besterik. Aldarrek apena. Hori da. Txak. Bueno, ba olio txorrota da on bat, beldur gabe, eta hemen jarriko erregosten barazkiak, eta gero, ontzen ari den gure haragia. Amen. Bueno, hori erregosi bitartean zer iruditzen, bazure honako itxango honetako beste zeo zer edo erakusten badiago gure ikusi. Bai, iskian, bueno, egia esan galtzeko moduko da tokia. Han, umekin jun ezkero lako dispositibo GPS matero sartu, ze hainbat solairu ikusgela ezberdin eta daude, eta horietako bat ikustera joan ginen, bira. Leire, gu txorien esaiotik gatoz, gastronomia, Euskal Herria Museoan gastronomia ezin falta, ez? Bai, dago erentxokoa, hemen bigarren solairuen badeko gutxoko bat, asaltzen da bena apur bat, guretzako euskal gastronomia azkenien azten gara produktutik, ez da? Zer garrantzi motinako labelari, produktuari, gure feriak, gure Gernikan egon da ganera, aurriko azken astelena, guretzako, Gernikarrentzako oso importanti da egun hori. Baina hori da, produktuari emotinako garrantzize, eta bai jateko edarizeri, hemen ikusten dugu, zagardoa dekogu, zerriosak ardoa, txakoline baitxe, eta apurbet azaltzeko produktu hori, edo zelan lan dudan, bebai, badeko gu bebai aipamena txokoari, gastronomi txoko horreri, edo kofradiak, hainbeste kofradia dauz Euskal Herri zen, odolastiana, barrunak, pile bat kofradi ezberdin dauz. Eta azken baten, gela honetan amaiera edo emoten jako errezetak, eta betiko errezetak izan diren horreri, gero zelako buelta emon jakon gure gastronomian, eta hemen deko guz, bantzandot zuten moduen argazki hau ez da gaur egunekoa, baina figura, euskal sukaldaritzako figura garrantzitsu batzu dugu bertan. Bai, gaina, gatoz, lamparotik, hemen hiru emakume sukaldean, gero, Markesa de Paraberen liburuak nahi eta nahi eskoak, eta gero, Euskal Herriko goimaiako sukaldarien, hori da, hartak, subijana, badakigu... Gaztetute dauz horra, Hemen, gazkizen oso gazte, bitu, umeak torten direnean adibidez arginen ez da bezagutzen. Edo, igual pentsatuko da Joseba dala, ez? Ez, igerten da. Bai, hori, apurbet gastronomiari emon jako beren lekuez guretzako, bai euskaldunetzat eta kanpotik datozenak guezagutzera gastronomia, hori da, gastronomia beti izen da importantia. Kusitxuzo hartzak eta ze gazte horre, Gentia, gaina, hor, berak leire komentatu zioan, anekdota moduan, hor, Carlos, argineno, ez den da, gazte-gazteri, eta ez dut ezagutzen, gaztek eta juten diak usten dute, eta sukaldarik eta igual hartzak eta ikusi dute, eta hau zein da, karo, otxuta dut argineno ikustea, bizar txuriak inda, eta hor, bizarre iunak inda, hau nor da, argineno, ostra! Bueno. Aurrera guazela danok ere dainean. Bueno, obeala ez, gelditza baino. Bueno, barazkiak, hemen kipula erregosten, gatz pixka bota diot, askartzeko erregosketa, eta bain ingo duna, piperra berdina. Kendu hasiak, txiki-txikien, eta bertara. Eta hortxe, ekin. Ados, samosa txarroriteko eskulana ere, etzen nola nahikoa izango, ez? Sukaldean aritza ere hori bada eskulana. Eskulanak, zer di eskulanak, berez? Eskulanak, bueno, eskulanak. Eskukin itzen dien gauzak, bai, baina, bai, ala da. Ez, eskuakin lantzen dana, ero dan eskuak erabiliz bakarrik? Berez ala da, baina askotan eskulanan atzen edo, olako ideia bat izan dezakegu plastikarekin lotuta, ez? Eta hau txikitatik arnasten den gauza bada. Eskulanak plastika edo esaten dena berez definizio izango litzateke materia bat informa emanez objektua sortzea edo moldatzea den olako ekintza bat. Baina, bueno, bai, hau egi esan behar-beharrezkoa den gauza bada eta horregatik, bueno, eskolan eta gehiago sustatu beharko litzateke, zeren onurak eta abantaiak asko ditu. Besteak beste sormena lantze hori, koordinazioa, estresa gutxitzen eta bar, hori lantzeko edo esan bezala, esan. Gugi, ez, ikastolan pila bat egiten duen, igualatzen, hori, tipikoa esan, betikoa, bustinak indainakoa, baina josketa eta iten genuen baita. Bai, azken finean, horrek bere barne hartzen duen guzti hori, baina ikerketak hor daude eta hauek argi uzteu ez, garuna indartzeko eta oso baliogarria da. Eta kontzentraziorako edo kontzentratzeko ere bai. Eta esan bezala, psikomotrizidaderako zer esanikek. Beraz, bai, txikitan bai, baina hirugarren adinean ere bai. Hau ematen den gauza bada, ematen den ikasgai bada txikitan, baina esan bezala, hirugarren adinean edo kontutan hartu behar. Ni jende pila dezautze dut oine, hartuta gantxillo egin da, zidanak, eta ez dakit, lasaitu egin dira. Eta ez hori bakarri, gero badauke beste xarma bada, eta da, zehoz ezerotik hasi eta ikustea nola forma hartzen doan. Autoestimarako hona da hori jaionera. Baina gero hori, polite, amaiera edo emaitza hori polite ikustea eta gaina ukitza. Antzeko zeo zer gertatzen da baratzakin. Baratzan ere zeo zer azitxo bat sartu, eta bueno, itxarote hori, zaintza hori, matxetze hori, eta gero bapaten txuk, hortxe daukezu. Eta zautuzu txikitati dana, eta sorkuntza zu egon zara, eta zukaldea bada berdina, eta eskulana berdina da. Hasi zara, boixe, ez dakit, hol batekin, gero marrastu zu, gero lantzen hasi zara hol hori, eta gero emaitzak uste zunean da, baina oparitzeko aukera ero esatizu, ze politxero, bueno, dira, autoestimarako. Hola esan dezula, hor batzen pasadizo bat, eta antza, bueno, baten bat joan zen zurginaren gana, esan ez, bueno, ni zura lantzen apartekoa naiz, eta lan esken ator, eta zurginak. Abai, bueno, atorien borrau eta ateazaztu hortik San Jose. Eta maiuta zizel hartu, dinbidan ba, 2 ordu, 3 ordu, eta etorri zen arotza, eta zer, eta San Jose, eta lasaie, olako espalpuske bat gelitze zen. Lasaie, hemen baldin badago ateako data. Mesedez. San Josea lehenengo zigorra izan bezala margotu. Zapilla ari zanan barrun. Bai, nun bat, San Jose atera, bueno, esan dago, hor baldin batzen atako zen. Atako zen, bai, beste danien etzan agertu, baina hor egon gozan, hor non bait. Pipermin bat dutako, bale, ditut, baina atzo zuri sobratu zitzaizkizunak, nik erabili marritu. Nik atzen nitun, erabili hor duen. Horregatik sobran, nik aurretu ditut. Askatasun osoa. Asiak hori bai, Asiak enduz, hemen anekdota poli bat izan gendu nazi batzukin, ez da jaione? Bai, eta orain gutxi gainera, ez dakit kamaraz atzekaldekoa kontatzea bada hon. Bai, bueno, bai, gaina izan zen hori ez, igen dituen tortillako ne mexikarrak, habaneroa erekin da, holan, hasi batzuk hemen gure lantaldeko batzuk hartu zituen asiak, bote izitun, holan hartu da eskuakin, eta ero esku horrekin hartu zuen tortilla bat, honek hartu irinak irindako tortilla bat, da, talantaldean baratzen hasi zen, eta gana, zer dauka honez? Ez hori bakarrik, izerdi edo pixkatolak entzekore eskukinin, olako begi alde hontan, eta bapatean, buuu. Eta horrekin zeikasi gendu horrekin, habaneroakin kontuz, broma gutxi. Eta eskuak garbitu, lanean azteko, eta bidean, eta ondoren. Bai. Ikusgarria eta egia da genik probatu nuen opil pusketa horre eta pikatu egiten zuen. Izan zen bakarrik asiak eskuekin ikutu eta asi horiekin gero talo hori ikutu eta dinamita. Bueno, bai da. Zertaz ari ginen, eskulanak eta hola. Txikitan izaten da lehenengo gauza hola sartzen den eskulanetarako zer izaten da? Plastilina. Ah, bueno, klasiko handia gure txian. Klasiko bat, eta plastilinakin egiten den lehenengo gauzazte izaten da. Plastilinakin? Txorixoa. Ah, luzenga, beti, eta horrekin ja, hori oinarri hartuta, pila gauza. Eraztun bat, baina, bueno. Bueno, bai, plastilina gure artean da, baina zehatzen behatzen da 42 urte edo besterik ez dauzke. Eta aldi beren asko da. Eta, bitxikeria bezala farmazialari batek sortu da, ez? Paradoxa, farmazialari batek. Eta behar batetik. Bueno, beharra edo, bai. Iradokizuna edo, bai. Kexa edo, bueno. Gauza da farmazialari honen lagunak, olako eskultoreak omentzien eta hauek esatzen omentzien buztina azkar lehortzen zela. Orduan hasi omentzen argizaria olioa eta beste hainbat konposatu elkartzen eta plastilina sortuzun. Baina kasu honetan koloririk gabea, zuria. Hau Alemanian gertatu zen, eta handik 17 urtetara, Ingalaterran irakasle batek berdintxu, bide berratik hola zehozen molda erresa eta lehortzen etzena edo ideiatzen hasi, eta kolorea gehitu zion, eta hor bai, behin kolorea zeukenen balio pedagogikoa areagotu zitzaion, eta egiesan guztiz erakargarri nintzen irakaskuntzan. Nik enekiena, zeukala, omen dauka, osagai sekretu, betez, antzatanak antziko omen dala komposizioa lehendik gaur egunera, eta hor omen daola zerbait, ez dakitena, gero. Gaur egun egiesan plastilina jangarri ere badao, baina ez pentsa plastilina hartuta hemen osagai gisa erabiltzeko denik, ez, hau da, umeka hora eraman ezkeo, intoksikazioik bintzat ez dituela izango, edo eragiten ez dituen plastilina daola. Bueno, guk, plastilina ez, guk araixeatu hau jango dugu, eta hau ingo duna hain barazkiekin nazi, eta hemen bere ura botako du, eta gero, lehortzen danean, urpixka botako dugu, gutxi gora bera, 1 mililitro erolan gutxi gora bera. Eta hori, ja, behin sukatutakoan, gatza eta piper beltzez puntuan jarri, eta epeltzen utziko du. Eta bitartean, chutneya egitera jungo gara. Baina, Gernika aldera, Euskaldunei zek egiten gaitu berezi jaiona. Zer da gu bakarri daukaguna munduan? Hizkuntza? Euskara, jaiona. Euskara. Horren, gela badaukagu. Alegria jaureguian jarritzen dugu, Leire. A ber, nun gauzain? Ba, hoi euskera gelan, zelan ez, Euskal Herria Museoan, Euskaldunon kultura eta zera esentzia zerran jakiteko, ba, azkenien euskera, ez da? Euskera da gure etzako garrantzitsuen Euskaldunon altxorra. Eta hemen badekogu, ba, gela honetan, gela luze honetan, azaltzen da, ba, kanpotik etorrineko, ba, persona ezberdinek, linguista ezberdinek, adibidez Humboldt edo Luis Lucia Monapartek egindako azterketa, gure euskera edo euskalki ezberdinek lantzen da bezena, aurrerantza jarraitu ezkero, ba, badekoguz historian zehar, kronologikoki, ba, euskera saldu dan, edo agertu diren publikazio edo liburu garrantzitsuenak eta idazle garrantzitsuenak. Aurrera jarraitzute, ba, heltzen gara, ba, Euskaltzaindia, euskera batua sortzen dan momentu horretara, 1919 izango da. Eta azkenien helduko gara, ba, txoko honetara, txoko honetan azaltzen da, purbet, ba, bertsolaritza. Ezta, gure hizkuntzagaz, trebetasuna dekien horrek, ba, bertsolarizek, almen berezi hori dekenek, danok ez tekogu, almenanik baintzek, bapes. Ez, zero, benetan. Ba, hori azaltzeko bebaia, purbat, zer dan, bertsolaritza badago espazio bat. Hau ziz, anoeta izango zen, hau ez? Itxuria, anoeta, bai, askotan konparazioa inda, ez da, eolako, evento deportesko, evento haundi bategaz. Baina, bada, azkenien, kirola hori ez, gure kirola... Kompetizio bat, ez da? Baina beste muskulo bat erabiltzen da gehiena. Bai, eta gure hizkuntzi erabiltzen dana. Eta gero, aldamenien, ja kirola eta azberbait jengozela, Euskal Herria, herri kirola batik behar. Bai, hori da, eta zelan ez, Gernika baten, zesta punta be agertzen jako hemen, eta azkenengoz jarri dugun espazio bat izango zen raketista iburuzko. Emakume raketista. Hori da, emakume raketista be bertan deko guz. Hau guztia entzun da, jaione, orain errezetarekin jarraituko du, baina itxoin. Oraindik hemen postrea daukagu eta. Zer? Politia? Oso. Ez, interesgarria benetan. Eta geratu ginen, oza, pena, ez dauzkagulako bideo, promosoa berko genukean dagoen guztiera guzteko. Dantzaren tartekoa, ez dakitzen, boa. Zema gauza dauzkagun Euskaldun. Herri txikia gara, baina gauza pila dauzkagun. Tartean errezeta hauzutan, ja, hemen azizai itxasten, eta esan dugu, haber, bideo bukatzen den, zeu ja itxasten nahi da. Ingo diguna, altzatzeko eta azpian gehatu dana, ez ez, hor pixkat, eta gura ulurruntzen danean, ostutzera atarako duguna. Eta behin epela dagoenean, gero samosa horea luzatu, eta betetzen jungo gara. Eta bien bitartean, chutneya ingo du. Chutneya egitea da super zaila. Errezeta hau da, dagoen, errezeta zaiena. Berazadi. Bai, ingo duguna da, osae guztian hasi, birrindu eta listo. Eta tipule gordinek? Tipule gordinek, jungo da, errezeta honetan. Busketa txiki bat, eta tipula gordinek jungo da. Fruta eta gordinak ditu, tipula gordinek salan jatu dugu ba, ez? Bai, egin. Horren ez da binen gara zoi. Lasai, nahi izan ezkero, berotu aldozu nahi izan ezkero, baina ez? Holanda, errezetanik, saltzen dizuet erositako prezioa. Bueno, ondo. Tipula, esan daba, koko birrindua, koko freskoa izan ezkero hobeto, bale? Jengibre pusketa bat, pipermin punta bat, berakatzatal bat, lima baten zukua eroko, hierakada bat, azukrea, martorria eskuka erdi, dana hemen sartu, eta ura erdia botako dugu eta birrintzen. Eta ero, beharrara gehiago jungo gara botatzen. Ez dauka inungo misterio egonek, bixi bakarrik. Bale, erresa maten do, behintzat, ez? Eskulanetan edo aritzeko modukoa. Hori da. Hau bai, eskulan erresa. Bueno, behi da, Eskulanetaz aitu gala eta olako sormenaz ere aitu gala, historiako esan genezake olako sortzaile, artista eta zer gehiago, polimata. Bakizu zer den polimata? Ez. Polimata da zientzia, arte eta humanitate ezagutzak dituen pertsona. Bueno, ba, olako haundienetan haundiena zein izan den Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci, bueno, ba, ezaguna da bere artelanengatik, gero ere esaten dena olako asmakari ugarirengatik edo behintzat prototipoengatik. Ba, beti izan da, bueno, ba, olako makina hegalari bat eta bai. Baina sukalderako gauzak edo gaioak ere, ba, asmatzen ibili zen. Behintzat bozetoetan margotu zituen. Gero bozetoetatik prototipoetara asko ez ziren pasa eta, bueno, ba, esatea gauzatzea ere ez, baina, bueno, esan behar hemen gudarako asmakari pila sortu zituela, pila esateten den da, pila bat, eta, bueno, goraipatzeko gu sukalden ari ganontan, ba, sukaldeko gailu bat kontatuko dizugu, bat ekarrietola bitxi duritxu izeten, eta zer den? Ba, zehazki kortxo kentzekoa, sakakortxosa. Ba, bai, sakakortxosa nolako prototipo bat edo behintzat landuzun, eta kasu hontan gaina esaten dena edo ikusi daitekena bozetuetatik eskuinentzako eta ezkerrentzako edo baliogarri ezena. Berari esker gaina kortxoak beste, ba, olako luzaera bat edo, ba, bide hori hartuzun, eta baita botilen esan diteikena tutua edo lepoa ere, ba, hortik modifikatu omentzen. Eta zergatik, bueno, ba, norbaitek maasti bat oparitu omen zion, eta maasti gintzan oso aditu omen zen, eta ardoan ere, bai, pentsa. Beharra. Beharra edo, zaletasuna, ez, gehiago, eta gero haizu, bueno, babia, lehenengo kortxo kentzekoa edo, pentsat, lehenengo tako bat. Ondia gure da bintxia, azpeitia erramentzan, ez? Aizen ba, aizarna zabalkoa. Beti naztu ikena, ingururtako, jatorra tipua. Leonardo, Leo deitzen genion erren. Leo danok. Bale, txuneia iteko osagai guztiak hemen, ura falta zaio. Ura botako diot, eta birrintzen hasieran hori ura erdia botako diot. Eta gero nahi dugun lodiegaren arabera ur gehiago ero gutxi botako dio. Hemen, ja, ura zurgatu digu, ur kontuetan erigaren nontan, eta lauko hieraka da, haundi, perrexia. Xetuta, hemen barrura. Eta hau, atarako dugu, eta epela behar dugunez, lehenago ostutzeko, olako erretilu bat eta atrako dugu, eta lista. Ziko hemen pare bat minutu bat egilago, eta ondo edo. Eta oin, sahata pixat. Bale. Zukitzein da ni sahatatako. Bale, ba, beida, egia esan gaur egun gauden momentu hontan, ba, iritsi bagara iritsi, asmakariei esker da, eta egia esan teknologiak aurrerapen ugari ekarri dizkigu. Ez dakiguna da teknologia honek noraino eramango gaituen edo noraino gara matzan. Ai, azken berrik, nei honez zer pentsatu emateit, Bueno, heldu ondo, kurba datoz da. Batipat. Bueno, ba, Texasen gidariri gabeko kamioiak probatzen hasi die. Saiakerak hasi die, ba, estatu batuak omen da edo gaur-gaurko zolako ibilgailu autonomoen industriaren epizentrua, eta bertan, esan bezala, olako kamioi automatizatuak edo jarri dituen martxan, bai. Gidariri gabekoak. Bueno, ba, ongi antza, ongi. Bueno, ba, pertsona batek Los Angelesetik Dallasera kamioia gidatzeko 3 egun behar ditun bezala, horako kamioia automatizatu batek 24 ordu besterik ez ditu behar, eta kostuak, ba, 150%-era murrizten ditu. Zesan nahi duen horrek, bueno, ba, hauek sortu duten, ba, enpresak edo bat baino gehiago dien hortan, argudiatzen duek geroz eta kamioilari gutxiago daudela, ez? Eskazia daola, baina... Berra dago, kamioilari. Baina kamioilarik esaten due, baina hau sortzen baldin baduzue, gure gremioa ere hilingo da, ez? Orduan, oreka hori nun dao, bai, teknologia osongi dator, baina noraino, ez? Eta, bueno, hemen... gogo eta txiki bat, hemen, oain urte batzuk, emakumearen nazioarteko egunean, politikari batek, olako aipu bat botazun. Hay que fabricar máquinas que nos permitan seguir fabricando máquinas. Bueno, Gipuzkoa gelara etorri gara. Zai bukatuko dugu hemen. Postri hemen deko? Bueno, txokolatien ganeko... azalpen bat emoteko badeko hemen. Hemen aurrien dagoen kuadro hori izango zen Laguairan, egon zen, 1960an egon zen, sedea edo Real Compañía Gipuzkoana de Caracasekoa, eta merkataritza arloan punto garrantzitsu bat izen zan, Gipuzkoarrek eukiben monopolioa handik Ameriketatik Europara ekarteko kakaoa eta tabakoa. Orduan kakaoa monopoli hori eukinda, horregaitik egon dire Gipuzkoan hainbeste fabrika, txokolate fabrika Zahor, Elgorriaga eta beste hainbeste egon dire. Bueno, gaur hori baltzak jateko aukeri ez dukin gaina, kafe kikara bat hartuko, ez? Kafe txubet hartuteko moden, bai. Hau bedo izan emotzuena, zen bateko zen, ez? Bai, Jozune Aurrekoetxea izan zan emakume bat, doaitzan emone bazenak pila bat objetu, bai sukaldeko piezak eta adibidez, honek, kikara honek eta txokolatera hau bai. Hau eta askoz gehiago hemen, Gernika erdi-erdian, Euskal Herria Museoa. Gogoratu, Euskal Herria Museoa Gernikan. Bueno, lanak aurreatzen ibili gara hemen, atraitugu sei atal, bola forma eman digu, eta egiten da nada gero. Ez da beharrez irinik, ez gurinik, ez oliorik, ez ezer ez da eman beharre oinarrian, aldan eta fine zabalduko dugu, eta aldela borobil forma eman da, eta gero erakutziko izuet nola betetzen dan. Eta lehen bideora jumaino lehenago, Jaione, gauza bat esateak ingatunez. Noiz ingo dituzte politiko makinak, odronak, erolako zerbait? Bai, egia esan gogo eta hau genekarren zuentzako, ez? Eta orokorren denontzako. Zeren eta teknologik hori badauke bizi errazten digu, baina hainbat eta hainbat lanpostu kendu ere bai. Eta bestena denen bitartean, ez gara hogartzen, norberarena tokatzen den arte, ez? Bueno, esan dakoa, noizko izango diolako politiko robotak edo autonomoak edo... Autonomo ez autonomoa patzeuenak, ojala hoik epatuko baluke beste modu bat ikusiko letxuzkea gauzek. Bai, bai. Horrekin ere, amen. Artifizialak esan nahi nuen. Bueno, a ber, borobila, zabal inda, ez? Fin, oin berdana da. Erditi moztu. Eta hemengo punta hau, ona gora. Txak. Ur pixkat hartu, alde honetan busti. Eta alde hau. Hona hor, hau bai dala, eskulanak, Jaione? Gaur eskulanak. Goizeko, hori zuk zeintzen bai ezu pixkat. Bai, hori ze kukurutxo forma. Kukurutxo forma, hori da. Eta eroin bardana da, hartu. Altzau, hemen pixkat itxatzi, ondo. Eta eskuan, zabal-zabalein. Hau zabaldu. Kusuzua. Jak, nola beratzen da? Ba hemen, nahi dugun betegarria sartu, goraino ez, gero itxin behar data, eta berez badago beste teknika bat politia iteko, hemen holan tolestura batekin da hori, baina nik ingo izuet, gaina gauzak imerdi errazaldera itea. Guzti iskinak, eta ero errezena da, zelan, hartu eta bildu, eta itxi ondo. Jak, bestela iten da hemen beste tolestura bat iken diote, eta bueno, hori ja profesionala, baina gu profesionalak eskara. Eta holan ere, ikusten duzu, hermetiko ondo izten da, ez da betegarria ez da inundik inorateratzen. Hau gorritzen den arte, hau gordine, irin gordine ere ez da... Hori gorrituta, horrekin da daude. Oso fin dago hau irekita Jaiona. Orduan, betu, hori da kolore politia. Bai? Horre kolorea. Bale, bani, a ber, platertxo baten nola, Jaione, hori betu hortan... Eta lanak badakite, gure ikusentzule guztietxo horienekoak, modu artistikoan, polijateko garaian zu, ni baino artista guaz, ara. Ala ere nik hau... Zelako ardura. Jarri, gu? Eta... Txak, hor bertan. Bai. Eta atzo ezala busti hor, koko chutneya hor daukago, eta ez daukan beste misterioik, hau errez eta... Baina, bueno, ikusi duzu, ez dago... Teknika hau nola egiten den, interneten pila bat bideo eskazuen nola egin, eta bestela, bueno, EITB nahi eran txorienak egustea izango da baita. Eta hau hola saltxa botako bagenio? Bota jozu, beldur gabe, bai noski. Kolore polilla dukata. Martorria ze kolore eman dian, Bueno, hau da, gure gaurko errezeta, eta hau dana zerekin ondu dugun Euskal Herria Museoaren.